Tira, oraingoan serio, Baina benetako izan da dira, Baina benetako norbaitek gauera bat izan zuen kondoitik gabe joan den astean. Entzuten dugu baino ez du epaitzen. Hemengo norbaitekin liatu zen jaietan, eta gero askura eta flusua izan zituen txizagiterakoan. Entzuten dugu baino ez du epaitzen. Talde honetako norbaiti 3 aldez jarri diote injekzio ipurdian, zipilisa izateagatik. Entzuten dugu baino ez dugu epaitzen. Hemengo norbaiti miaztu egin zioten eta gonorrea harrapatu zuen. Entzuten dugu baino ez dugu epaitzen. Talde honetako norbaitek txortan asko egiten du, eta ez du inoiz gibaren proba egin. Hau bai birala, baina ez da gozoa. Jardun eta informa zaitez.